Joseba Arizaga. Arratsaldeon. Orbea etxeko product manager esaten da, ezta? Produktuaren arduraduna nola izateko. Hau da, Orka bizikleta, Euskal Herriko itzulian, Euskaltel taldean urtetan ikusi duguna, sari asko jasoituena, Espainian, Frantzian, urteko bizikletarik onena, eta urten ikusi ez duguna, ez? Hori da, tamalez ez dugu Euskadiko itzulian ikusi, espero dugu urren urtean ja berriz errepidetan ikustea, beste talde batekin izango da noski, baina bueno, bai, hau da Orka geure bizikleta famatxu eta garaipen gehiago lortu dituena. Ja, honekin geuk ere lortuko genuke arrate ondo igotzea edo? Hoixe bai. Bera bakarrik joaten da edo nola da? Bakarrik ez, oraindik pedalai erakin behar diogu, baina, bueno, asko lagunduko lizuke arrateko mala horietan. Erakutsi dazu pitin bat, ze misterio dauka bizikleta honek, hain... Begira, bizikleta hau da, geure modelon artean, lehiaketetarako egokituta dagoen bizikleta. Karbonoz egindako bizikleta bat, eta bizikleta modu honetan, bilatzen dugu arintasuna bereziki, bilatzen dugu ere bizikleta oso sendoa izatea, pedalak ematen diranean zeitun abiadura hartzeko, eta bere geometria behartu egiten gaitu bizikleta gainean posizio nahiko behartu bat izatea. Hau da, zilenetik manilarrea dakagun distantzia, bizikleta honetan nahiko luzea da eta manilarra asko jetxe egiten dugu. Hori behartu egiten du nolabait ere txirrindularia ohituta izatea, entrenatzea eta gaitasuna izatea, baina hori da txirrindulari profesionalak duten. Honek edo norentzat ez du balio, hau profesionalek erabili beharreko bizikleta da? Orain arte, bizikleta hau izan da profesionalentzako eta jendia ere bada forma honean dagoena eta bizikleta honi etekin handia ateratzen dioena, baina pixkat badakizu gizartea bideratzen ari da mundu guztiarik kirola gero eta gehiago egiten eta nolabait ere txirrindularitza mailan hori ematen ari da eta egokitu egin behar ditugu bizikletak txirrindulari berri oidi ez. Orduan, ekarri egin dut ere bai. Honen arreba edo anaia, nolabait esateko. Hori da, hau da... Edo aizpa, edo neba, tira bat den dena esaten hasita. Hau da, Avant. O arreba txikia, Avant. Hau da, Avant. Avant bizikleta. Eta hau da zikloturista honek erabili dezaketena. Hori da. Behintzat, egokitu egin dugu bizikleta, uea dezagun bizikleta lehiatzeko bizikleta dela, bizikleta hau berriz, bizikleta zikloturistantzako, edo behintzat, erronka handiak ere bilatu ditzakezu bizikleta honekin, berez, bizikleta hau jaio egiten da, Orbeak Nafarron, Izaban, antolatzen duen Paxabant, martxa zikloturistaren izenpean, ez? Antolatzen dugu 180 kilometroko martxa zikloturista bat, eta Izabatik atera Frantzira pasa egiten da, eta Frantziatik berriz Izabara itzultzen da, 5.000 metro desnibela igo behar dira, eta errepide haietan askoz ere egokiagoa da bizikleta honekin jun, bizikleta horrekin baina. Eta ze misterio du bizikleta honek, ikusten da hemen, honi nola ditzen diozue, zer da? Transmisioa. Transmisioa, baina transmisioa dena hemen zera elektronikoa da edo? Hori da, bi bizikletak erabiltzen dituzte transmisio elektrikoak. Orain dela ja urte batzu, transmisioak mekanikoak alde batera utzi eta elektronikoak dira. Hau da, eragin egiten diogu kolpe batez eta kanbioak eta moitu egiten dira. Ez dugu ezer gehiago egin beharrik. Hori da, erraztasuna hori. Fallatzen duen bitartean behintzat. Ez eta gaina fiabilidadea handia dakate. Oso gutxe fallatzen dute. Eta, esateran joan, bizikleta hau, ze berezitasun ditu, arekiko bizikleta askoz ere motxagoa eta manilarra altura handiagoan edukitzeko aukera ematen dugu. Hori esan nahi du, askoz ere txirrindulari gehiago egokitu egingo direla bizikleta honen geometriari, han baino. Eta beste aldetik, orain tendentzia den frenatzeko sistema berri bat ezarri egin dugu. Hau da, aurreneko aldiz, errepideko bizikletetan ezartzen ari dira diskodun frenatzeko sistemak. Eta bizikleta hau lehengo urtean aurkeztu egin genuen merkatuan, eta aurreneko urtean jaso egin du Amerikako aldizkari baten partetik urteko diskodun bizikletaren saria. Zuek estimazio handia daukazue, Estatu Batuetako merkatuan sarbide hona daukazue, Australian ikusi izan ditugu zuen bizikletak, ez? Baita ere. Beraz, Euskal Herritik mundura asko zabaltzen dut. Gaur egun 150 bat
herrialdeetan zabalduta gaude, eta bueno, lanak ematen dizkigute, baina guk horregea. Ja, hor zaudete, puntan, Karbono materiala aipatu duzu, eta hemen muestra txikioa dekarri duzu, ez da gita hau? Bai, tira. Ara ez hori gabe. Bai, nik ukitzen duana batzutan estorpeatu egiten dut, beraz, kontuz. Beti hitz egiten dugu karbonoa, zerrote da karbonoa. Haitzen dugu bizikletak, formula batean ere bai karbonozkoa alderoiak eta gauzak. Gaur egon dena da karbonozkoa, bai. Zer da karbonoa? Karbonoa berez da karbonozko ariz egindako oihal bat. Berez, oihal bat da, zeure jertxea donera alkandela bezalakoa, eta honek badaka erresina bat, eta material honekin egiten dugu kuadroaren forma guztiak. Molde batean sartu egiten dugu karbonozko oihal hauek, forma ematen dizkiogu, eta barruan itxatxi egiten dugu boltsa bat. Gero, labe baten barnean moldea itxi, puztu egiten dugu boltsa hori, presioa zanpatu egiten du karbonoa moldearen pareten aurka, eta labean temperaturak erreakzio bat egiten dio epuxiari, eta gogortu egiten da. Eta oihal honetatik pasatzen gea estruktura sendo. Hemendik hau sortzen da. Estruktura gogor eta sendo hori. Hori da. Eta harina, era berean. Eta harina. Oso gauza harina delako. Karbonoa erabiltzeko arrazoien artean, harintasuna, materialetaren gogortasuna ere bai, eta egin ditzakegu nahi ditugun formak. Ja, izugarria. Joseba, gure artean hemen gaur hemen daudenek jakin nahi dutena, eta galdera nagusia zenba balio donek, horkak? Hau bizikleta hau dago 10.000 euro inguruan. 10.000 euro, moduan ez, gaztek? Bai, 10.000. Eta gazte hauen nahi dutena, alegia zikloturistentzat bizikleta, zenbatean? Hau berriz 4.500 inguruan izango da. Tira, hori oso eskura jarri digu, Tira, bizikleta ononak eta oso joeran daudenak eta munduan oso estimatuak direnak. Euskal Herrian eginak, horbea. Joseba Arizaga, benetan, eskerrik asko. Zuri eskerrik asko.